lau. Diztira bariei zarrei. Kontua galdu dut berriro hasi beharko dut. Bat, bi, hiru lau. Kaixo, mikro, kaixo. Unibertsolariak, zer dira, nondik datoz, jatekoak dira. Horra hiritarren kezka nagusietako batzu, eta konexionen bidez, jakinei hori azetzen saiatuko gara. Unibertsolariak Borobil izeneko herrian bizi dira. Guk dakigula, 8 dira. Satu, beren artean bihurriena, eta eraztun miresgarri bat daukana. Jupik buruan gauza bakarra dauka. Nola esango nukenik? Arti oso neska politi izango litzateke, egun osoa galdezka arituko ez balitz. Marti, noiz joan behar dugu bazkaltzera? Eguerdian, Arti, eguerdian. Baina eguerdian gozaldu egiten dugu, eta? Ez gozaldu goizean, Arti. Marti, oso jakituna da. Baina jakituriak ez dio bat ere honik egiten. Gauza garenean jan egin behar da. Pluton artista handia da, eta esan digute bere artea ulertzen duen norbait badela unibertsoan. Baina ez dugu aurkitu. Merkurik arazotxo bat dauka. Inoiz espabilatuko. Ara, huixe da bere arazoa. Doin bat ere badauka. Edo zein itxura ardezake. Baina ez da inoiz espabilatuko. Uranik sateliteak eta sateliteak ez direnak jaten ditu. Hau da, den. Eta azkenik, beraien maskota, Izar. Zeinek esan du inork ez duela Izat maite. Neptu berrion beitia unibertsotik zuzenean. Zero. Guazen barruri. Aurrera ba. Ona hemen hirua. Hiru hankako euskarri segurua. Hiruarekin hiru altizian dezaket borobila. Ona hemen bila, etzan da jarri ezkero, azezu bila. Earekin bialdizian dezakezu borobila. Ona hemen bata, zenbaki guztien ezpata. Behin baino ezin duzu jan borobila. Bat. Ona hemen zeroa, ez korren geroa, ez hotz, ez beroa. Ezin duzu behin ere jan borobila. Zero. Zeroa. Nire haua bezain dutxa eta borobila. Nire eraztunaren modukoa da zeroa. Eiek janditu hor falta diren borobila. Iepa. Bi. Jopi, jolastu egingo dugu. Ni irakaslea izango naiz, eta zu ikastolan dagoen umetxoa, ados? Jolastu bai! Baina ni umetxoa. Ez, ni ondia. Ondo da umetxo handi ikaslea, az gaitezen. Tira umetxoa. Ez, ni ondia. Nahi duzuna umetxo handia. Zer dau? Ota! Ata, ez,
bia! Ata! Bia! Ata! Zurekin ez dago jolasterik, agur. Ata! Atea! Kua! Hau, zeuntzat eta aurrera ba. Lau! Tata, ai zain ederra den lau zenbakia. Ederra, oso da. Laguntasuna eskatu izan banu, ezinatokeen ainarin etorriko. Kaixo, zein da lau zenbakia? Lau, sardina makaiau. Ez dakizue ala. Hiruaren urrengoa, bostaren aurretik datorrena. Txakurrak lauan kaditu. Maiek ere lauan kadituzte. Karian gora, karian bera. Eta eskaldera honek ere lau. Ze eskaldera honek hanka bi baino ez ditu. Hei! Osta dut ulertu dudala. Zu orain ume txikien antzero zabiltza, lauan kan. Bai ba. Zea, beste bat. Zergatik? Nahikoa da, bost aldiz jarraian galdetu didazu zergatik. Bost aldiz? Bai, bost. Eta zenbat da bost? Guztiaren izenean, hori ere ez dakizu. Tira, Arti, ez zaitez ilundu. Bost. Prakatan plost. Ea, Arti, zure korputza zenbat atalditu. Beso bat, eta beste beso bat. Segi. Oso ondo, Arti, hanka bat eta beste bat. Zein geratzen zaizun azkeneko gorputza tala. Burua? Itzel Arti, beso bat ezkerrean, beste bat eskuinean, hanka bat ezkerrean, beste bat eskuinean. Eta herrian, Burua? zenbat gorputza taldira guztira. Bost? Oso ondo, Arti, bost. Eta nik, zenbat gorputza talde euskat. Zuk ere bost, Marti. Ez pentsa gero ni baino gehiago zarenik? Beste bat, txaka. Urtaroak. Gaur egiten du beroa. Mi esker, Marti. Hori. Hau da beroa, hau. Normala, uda da eta udan beroa egiten du. Eta hau da amaitutakoan zagertatzen da. Udazkena da torrela. Eta zuaitzen ostoak lurrera erortzen direla. Eta entoiz egiten du elurra mara. Neguan zondi egiten du. Eta neguko egur batzuetan elurra egiten du. Mara dena zuri gelditzen da. Negu ez zait bat ere gustatzen. Behar bada udaberria gustatuko zaizu gehiago? Eta zagertatzen da udaberrian. Ba, udaberrian lorreak ateratzen dira, ulertu duzu. Nago ziu. Oie, ai! Jatorduak. Marti, noiz joan behar dugu bazkaltzera. Eguerdian, Arti, eguerdian. Baina eguerdian gozaldu egiten dugu, ezta? Ez gozaldu goizean, Arti. Hori ikasteko kanta bat erakutsiko dizut. Ze ondo! Goizean altxata gozaria barrura. Eguerdian kanta bazkaltzeko ordua heldu da. Gauean afaldu eta lotara. Ieba. Ondo! Arti, zure txanda da. Goizean altxata gozaria barrura. Eguerdian kanta bazkaltzeko ordua heldu da. Gauean afaldu eta lotara. Iop! Hori
goize. Oso ondo, Arti, beraz, noiz bazkaltzen da. Gauean. Txantzetan ari nintzen goizean gozaldu, eguerdian bazkaldu eta gauean afaldu. Eskerrak, gozetu egin naiz, zerbait jango aldugu. Baina oraindik ez da eguerdia. Gauza galenean Hori banekien nik. Nik beste bat eta zuk. Hurbil eta urrun. Nik azalduko diet. Nik, Ez, nik. ondo da, nik. Oi. Esaldi bakar batekin azalduko dizuet. Zenbat eta leku batetik urrunago, orduan eta beste batetik hurbilago. Hain da nire jakituria zabala zen gauzak azaltzeko behar dut esaldi bakarra. Ai, ez duzu ezer ulertu, ezta? Nik azalduko dizuet. Satur! Jepa neptu. Orain lagunok, Satur hurbil dago. Agur, Satur. Horretarako deitu didazu. Agur. Satur! Zer. Geldi! Orain Satur urrun dago. Satur, etorri! Zer. Orain Satur hurbil dago berriro ere. Zer nahi duzu? Zerrez, lagundu didazu nahikoa. Abai, baldegintzazu nigandik urrun, Neptu. Ez zaitut nigandik hurbil ikusi nahi. Ondo da, aur leunok. Horatu, hurbil eta urrun. Harrapatzen bazaitut. Ez da nahikoa, beste bat. Gainetik. Merkuri, Satur ikusi alduzu. Bai, nire gainetik pasatu da. Mi esker, gero arte. Agur. Enaiz inoiz espabilatuko. Satur, Bai, nire gainetik pikatu. Ara, Satur. Ai, baina Merkuri, zergatik egin duzu hori? Uranik zurekin egon nahi duelako. Badakit, lasterketa batean ari ginen. Badoa. Gabo lasterketa. Lasterketa bat hori bai aspergarria. Merkuri, zuri esker lasterketa galdu dut. Kendu nire gainetik. Zergatik. Egin didazuna eta gero jai duzu. Kentzeko nire gainetik. Arbola joko duzulako. lleva. Ondoan. Gaur bai janari gozoa. Ez ondarrik utzi platerean. Arti, ekarri mesedez Loren ondoan dagoen potea. Ez dakitzen ekarri. Esan dizut ba, Lorontziaren ondoan dagoena. Bai, baina... Lorontzitik gertu dagoena, hurbil dagoena, Lorontziaren aldamenean dagoena. Baina eta baina ondo, izpilua atearen ondoan dago, Iturria leioaren ondoan eta Zutani ondoan gaude. Bai, Satur eta Jupi ondoan daude. Hori da, bazen ordua. Bai, baina... Lleva. Kaixo, Urani! Kaixo, Izat. Urani izaten ondoan dago eta Izat Uraniren ondoan. Bai, hori badak. Orduan zergatik ez deazu ekarri Lorontziaren ondoko potea. Bipote daudelako. Oi, bazkaria! Oi, duzu zartagina. Zutan olazuaren ondoan. Akabo! Ba. Ea Saturrek eta Jupik bazkaltzera gonbidatzen gaituzten. Bestela, otarteko bat egin eta zuaitz horren ondoan jango du. Piknika. Jan dago ze, Jan. Alaitasuna. Rapatu! Bizi naiz espazioan, sateliteen artean. Hop! Merkuri, zuk zergatik izaten duzu beti aurpegi ilun hori? Nik ez daugat beste aurpegirik. Alaitu egin marko zenuke, zoriontsu izan. Bai, baina nola. Ba, begira, barre egin, jendeari hortzak erakutsi, baikorra izan, bizitza kolorez ikusi, tori baloia. Horri alaitasuna esaten zaio. Bai, baina zer da alaitasuna? Adibidez, Saturrek baloi hau oparitu dit, eta pozik nago.
Ba, ni triste nago, izat gaixo dagoelako. Hori ezin. Berak gaixo eta zu triste, berak egon barko luke triste. Ez, berak min dauka eta ni triste nago, izat laguna delako. Ba, ez dut ulertzen. Jo, egon zaitez geldi eta entzun. Kontuz, Merkuri, kontuz, Merkuri. Merkuri, ondo zaude, Merkuri. Zer, triste? Txotxoloa, beldurtu egin nauzu. Ikasi duzu zer den alai egotea eta zer triste egotea? Egon! Beste bat dauka, lleva! Zirkulua! Naiz inoiz espabilatuko. Kaixo, Merkuri, mesede bat eskatu behar dizut. Orain dela ordu batzuk astakilloarena egiten ibili naiz eta erastuna doblatu zait. Bai, eta? Beno, berriz forma egokia ardezan, zuk forma biribila ardezazun behar dut. Hau da, borobil bihurtzea nahi duzu, ezta? Bai, baina nire erastuna konpontzeko soilik, Nire erastuna ere borobil bat baita. Bai, zure erastunak ez du itxura honik. Ongi da. Ikus dezagun. Merkuri, ez zaitez mugitu. Mila esker, Merkuri. Nire erastuna borobil bihurtu da. Beraz nire betiko formara bueltatu alnaiz, ezta? Unetxo bat. Zer? Bikain, baina lehen zeukan indarra duen konprobatu beharko dugu. Naiz inoiz espabilatuko. Igarkizuna. Bat bi, aingeruen kabi. Irula ukatuek miau, bos seitiztira dalie izarrei. Kaixo, Pluton. Zenbat izar, zergatik dute diztira, eta nola... Kontua galdu dut, berriro hasi beharko dut. Bat bi, aingeruen kabi. Zergatik da ingeruen kabi. Ez da ingeruen kabi, zenbatzeko modu poetiko bat, baino ez da. Modu poetiko bat. Oh? Irula ukatuek miau. Eta zergatik katuek miau. Ariketa bat da. Nik ere ariketa bat nahi dut, ariketa bat. Ohondo da. Tente eta handikiro. Alkondara zuriarekin, jakabeltzarekin eta dotore ibiltzen dira uretan ere. Zer da? Asmatu egin behar dut. Asmatzen baduzu, ni bezain jakintxua izango zara. Orain lanera. Tente eta handikiro. Alkondara zuriarekin, jakabeltzarekin eta dotore ibiltzen dira uretan ere. Zer da? Tente eta handiki. Bai, arti bai, bat, bi, Alkondara zuriarekin. Bai, bat... Jakabeltzarekin. Bai, Dotore ibiltzen dira uretan ere. bai, uretan ere bai. Pingüinoak. Agur, Pluton, oso atsegina zara, baina egin naiz geratu. Pingüinoa. Bat, bi, eta hiru, ha! Barruan eta kanpoan. Ara, zer, bazterrak nahasten. Ba ez, bakarrik jolasean, bumeran, saskibaloian. Bai, saskibaloian. Bai, saskibaloian. Badakizu, baloia bota eta erastunaren barruan sartzean datza, horrela. Hori ez da barruan, hori kanpoan da. Kanpora joan da. Utzi niri. Barrura, jolastu. Barrura sartu da. Eta... beste bat, lleva! Egunaren ordua. Hemen dator benetako disjokeia. Eguzkiak jatan, zera mandu gaua, inari hartuta lekua, esnatuta eguna altxatzera goaz, gozalduta gozatu gozari
Egun erdia dela dio eguzkiak, zeruaren erdian jarrita izpiak. Gose kantak tabiltzan nire sabelean, basaria zain dago gure sukaldean. Goizeko erdita gau, egunaren orduak guztira hogeita lau. Eguzkiaren itzala luzatzen ari da. Jolastu gaurkoz gure azken partida. Izarrak ilargia gauez egiteak. Oheratzeko izaten diguten kideak. Goizeko erdita gau, egunaren orduak guztira hogeita lau. Lleva. Gora, bera. Ora, beh, ora, beh, ora, beh, ora, beh, beh, ora, Zuek ez zareten ekatzen, ez da? Ondo. Lana eta jolasa. Martik esaten duen bezala, oztopoen aurrean laguntza eskatu. Hots, kontxo, eta zu nondik irten zara, harri madarikatua. Ni, bertxo, agur arte! Satur, gelditu zaitez! Iep, Satur, zer, harri hau mugitzen lagundu behar didazu. tiro esan dakoan tiregin. Bai. Bat, bi eta hiru. Oi, laguntza eskatu beharko dugu. Lagundu. Jolasa, Zure laguntza behar dugu jolasteko. ze jolas polito. Ondo eta aterok prest, bat, bi eta tiregin. Jolasa. Lona ez da jolasa. Bertsolari gehiago, ez da? Puntuan ditatea. Non zartuta. Kokoteraino nago, azerren nago. Ui, zergatik, Marti? Amarrak direlako. Eta horregatik aseretzen zara? Bai, ba. Amarrak dira. Ura nirekin amarretan gelditu nintzen eta dagoeneko 30 segundu igaro dira. Eta hori alda zutan jartzeko motiboa. Puntualitatea gauza garrantzitsua da, Arti. Ezinbestekoa. Zergatik, Marti? Lagunak zain edukitzea ez dagoelako ondo. Ordua da. Nika ez daukat alperri galtzeko denborari. Zergatik berandutu ote da? Batek daki, gozaltzera konbidatu izan banu, ez zen berandu etorriko, seguru. Gozaria, janaria, nork esan du janaria. Gozaria, janaria. Ikusten, Marti, gozaria aipatu izan bazenio, urani ordurako etorriko zen. Gozaria, janaria, nork esan du janaria. Agur. Azken aurrekoa.
sei. Tira, atera zazu. Iepa! Arte, ondo zaude? Oi, Venga, Arte, azken aurreko tanta egin dut eta? azken aurre errete. Azken aurreko tantoa. Partidua 8 tantotala da eta 7-6 goaz, beraz. 7-6 goaz, ez duzu aparteko tantorik egin. Badakit, baina azken tantoaren aurreti dagoenari azken aurrekoa deitzen zaio. Ongi da, jarrai dezagun. 7-6, azken tantoa egin dut Arti. Badua. Arti partidua amaitu da. Oraindik, nik ere azken aurreko tanto egin baitut. 7-7. Bai, oi. Azken aurrekoa. Azkena. Azken aurrekoa. Orain zuekin, hau bera, tira. Bat bakarra. Kaixo, Satur. Kaixo, Arazo bat. guazen barrura. Esaidazu urani. Esan didate urani bat bakarra dagoela. Hori zer da ona ala txarra. Ez dakit zer den bat bakarra. Ai, ene urani. Oso erraza da. Zer dau? Pastel bat. Eta hori? Beste pastel bat. Beraz, bi pastel dauzkagu. Bat eta bat. Nahi baduzu, bat emango dizut. Ispilukoa zuretzat. Eta bestean niretzat. Satur, hori, jan dezala horrek. Nik hau. Jakina, zuk hau nahi duzu pastel bat bakarra daukagulako eta urani bakarra dagoelako munduan. Beste hau, Eta pastela? Urani bat bakarra dago munduan, Fatur. Pastelak berri. Asko. Bertsolariak. Elkarlana. Zua, mikro. Zua, arazo larria benetan. Eta zer egiten du jendeak arazoen aurrean, ikus dezagun. Zua. Zer dio, Arti? Zua dagoela. Ondo. Guazen! Harrigarria, hau da ondamendia, ze zoritxarra. Ikaragarria, izugarria, hau da, hau. Hobeto. Zua. Tori. Zati. Beste bat. Hobeto. Elkarlana ez da elkarrekin egotea. Elkarlana elkarri laguntzea da. Lleva. Gorago! Unibertsoko txapelketan listoia gero eta gorago. Eta erronka berri honi helduko diona, Arti saltari bikaina. Ara, salto bikaina. Orain arte goren saltatu duena. Baina gogoratu unibertsoko marka daukana jarraian saltatuko duen lehiatzailea dela. Lehiatzailea ariketak egiten ari da. Eta prest daukagu. Harineketan dator eta... Tira, gainditu eintu. Artik baino gorago saltatu du. Beraz, orain arte goren saltatu duena, Jupi izan da. Baina dirudienez Artik ez du etxiko. Eta listoia gorago jartzeko eskatu du. Eta badator Arti eta... Ara, haze saltoa, Jupik... Jupik ainaltu ezin duela salto egin diozku. Beraz, marka berria Artiren esku geratuko da. Goren saltatu duen unibertso... ikaragarria, harrigarria, horrelakorik. Ikus dezagun errepikapena. Marka guztiak hautsi ditu atleta gazte honek. Zea, ze sentitzen da besteek baino gorago goren saltatzea. Gozea. Bai ala ez. Hori ba. Dirua! Ui, zer da di? Iepa, kaixo Arti eta Marti! Kaixo. Itzala egiten ari zara. Begira! Begira zer daukadan! Zer da hori, Satur? Ez dakit, espazioan aukitu dut goizeko hegaldia egiten ari nintzela. Ekatzu hori. Lurtarrena da inongo zalantza barik. Zergatik izaten duzu hori? Ikusten Korea izeneko norbaitena da. Bai, izen arraroak dituztela lurtarrek.
Irekizazu, Marti. Ez da gurea, ez dugu horretarako eskubiderik. Nola? Jo, Aizu, espazioko zaborra aurkitzen duenaren da, eta hau neuk aurkitu du. osondo, zatu. Norbaitek galduko zuen, eta guk Marti, mesede. Tira, utzi da zuen iri. Esan hiru zenbaki. Bat, Bi, Eta hiru. zeharraio da hori. koloretako paper zatiak baino ez. Uste dut lurtarrek dirua esaten diotela. Gozokiak balira bentzat? Joan, jolastu egingo dugu. Eta... beste bat, jeba. Adiskidetasuna. Hori urdina da. Hori berdea da. Eta zu txoriburua. Txoriburua zuzara. Ara. Txakurra eta katua. Horrela bilita ez ote zarete biok txoriburu zamarrak. Gu laguna gara, ez da? Nire ustez lagun handiak. Gauza ederra da lagun bat edukitzea. Adiskidetasuna munduko gauzarik ederrena da, ez da? Bai, ederra da. Haze tontokeria gauza berde bategatik ez da baidatzea. Zeriko berdea, zergatik zara inburu gogorra. Azerretu egingo naiz, eh? Egizu nahi duzu. Benetako lagunak eta azerre? Honegin dagizuela. Bat, bi, hiru, lau. Diztira barie izarrei. Kontua galdu dut berriro hasi beharko dut. Bat, bi, hiru, lau.